Bai, prest? Bai. Bale. Bueno, ba, egunon guzti hoi. ondo dakizuen zuen bezala Euskal Herria Bilduk, Euskal Herri Eltsalea eta PES Euskaliko Ezkerrak osatzen duten jaurlaritzarekin, akordio bat lortu dugu, 2000 eta hogeitabiko aurrekontuen tan obekuntzak sartzeko gure abstentzioaren truke. Obekuntza horiek berreunda berrogeita amairu milioi euroko balioa dute, eta eragin zuzena izango dute Euskal Herritarrengan besteak beste, osasungintzan, larrialdi klimatikoan, gazteen emantzipazioan, ikerketan eta garapenean. Eta gauzak ondela pozik gaude. Pozik gaude, batez ere, bizitza baldintzak hobetzen ikusiko dituzten pertsonak eta kolektibo hoien gatik. Eta gainera pozik gaude, lortu dugulako Eusko Jaurlaritza, gobernua, mugitzea, eta gure ustez bere biziko garrantzia duten hainbat aldarrikapen onartzea. Jakina da eta joan Danostiralean kontrol plenoan ere esan nuen eta gaur errepikatuko dut, ez dira Euskal Herria Bilduk egingo zituen aurrekontuak hauek, hauek ez dira gure ustez erronka hundiei, herri honek aurrez aurre dituen erronka hundiei erantzuteko aurrekontuak, baina badakigu aurrekontu proiektuan hobekuntzak sartzea lortu dugula eta hobekuntza horiek erantzun hobea ematen dutela Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritarrek dituzten beharrentzako. Ezer baino legeiago, e, lehenago, e, komenigarria iruditzen zait, Euskal Herria Bilduk abstenitzeko erabakia zein irizpideren arabera hartu duen nolabait kontestualizatzea. Euskal Herria Bilduk bere akordioak edukien arabera lantzen ditu, hau behin baina gehiagotan errepikatu dudan kontua da, eta akordioiek jendearen bizi baldintzetan eragina izatea lehen esten du beti. Hala egin dugu Nafarroan eta Madrilen, eta baita Eusko Jaurlaritzarekin egindako akordio honetan ere. Euskal Herria Bildu beti dago akordiotarako prest eta adibideak jartze aldera gogoratu nahi nizkizueke bai pandemian zehar eta bai Europako funtsak etorritakoan behin eta berriro alegindu garela akordio ezberdinak erdi esten herri honetarako eta mm, esaten dizuet beti gaude akordio jotearako prest, beti gaude akordioak iristeko prest eta egongo gara. Espainiako ultraeskuinarekin izan ezik. Eta beti baldintza hori izango da, akordio horiek pertsonen bizikalitatea hobetzea. Eta atzo iragarri genuen akordioak berretxi egiten dugu, eta berretxi egiten du, hobetu egiten duela hain zuzen ere jendearen bizitza, eta beste gauza bat ere berresten du, eta berresten du esaten dugula, esaten duguna egiten dugula, eta egiten dugula esaten duguna. Baina, eraberean uste dut komenegarria dela, azpimarratzea, aurrekontu hoiek onartuta zeudela, onartutako aurrekontu bati buruz hitz egiten ari garela. Eusko alderdi eltsaleak eta Partidu Sozialistak duten gehiengo parlamentarioari esker. Aritmetika politikoak ematen zuela. Naiz eta guri iruditu, beti aritmetika politikoan bat gehi bat, ez direla bi. Eta Euskal Herria Bilduk, hainbat hobekuntza egin ditu aurre proiektu eh, aurrekontu proiektu horretan. Lehen esan dizu eban bezala hauek ez dira gure aurrekontuak, ez dira Euskal Herria bilduk jaurlaritzan egongo balitz egingo lituzken aurrekontuak, baina ate bat ireki zitzaigun eta hobekuntza batzuk sartzeko aukera eman zigun ate hori irekitzeak eta ate ireki hori aprobetxatzea eh, erabaki genuen ez genuen zalantzarik izan gainera. Jakin badakigu ez dugu lortu herri honek dituen premiei erantzuna alizateko aurre aurrekontu proiektu honek eskatzen zituen egiturazko aldaketak egitea, baina eraberean badakigu aurrekontuak orain hobeak direla gobernuak aurkeztu zituenean baino. Aurrez aurre genuen aukera hause zen, abstenitu ditu eta aurrekontu horietan zenbait hobekuntza sartzea, edo Adostutako odekuntsarik gabe Ustea, ba, Osakidetza eta haren erabiltzaile eta langileak, energia krisiari aurre egin behar dioten pertsonak eta kolektiboak, klima aldaketaren aurka egunero borrokatzen direnak, emanzipatu nahi duten gazteak eta zentzu honetan ez dugu zalantzarik izan eta iruditzen zaigu gainera, e, ez eztabaidaren erdigunera ekarri ditugula adibidez etxerik gabeko pertsonen errealitateak eta errealitate batzuk sarri askotan aurrekontuetan inolako islarik ez dutenak eta gure ikuspuntutik hoiek guztiak aurrekontu baten eztabaida politikora ekartzea oso garrantzitsua da. Gure lehentasuna herritarren ongizatea eta bizikalitatea dira esan bezala eta horretan oinarrituta hartu dugu abstenditzeko erabakia. Izan ere, uste dut denok izan behar dugula argi, Euskal Herria Bilduk espazioen erabaki hori hartu, hobekuntza horiek guztiak ez zirela aurrekontuan sartuko. Azaldu dizuetan bezala poziek gaude, pozik gaude akordioarekin eta mm, iruditzen zaigu gainera lehen esan dizuetan bezala e, gobernu hau mugitzea lortu dugula eta batez ere Eusko Alderdi Jeltzalea lortzea e, mugitzea lortu dugula. Urtetan errepikatu izan digute ezinezkoa zela Euskal Herria Bildurekin akordioak lortzea, edo eta aurrekontuetako akordioa beste dozein akordio politikoetatik berezi egin behar zela, eta agiaztatu dugu hori ez dela horrela, ez dela horrela mundu osoa, baina hemen ere egin daitekela, eta ez dela inoiz horrela izan gainera. Akordio politikoak lortu ditugu, gutxieneko soldatari buruz, alokaro iruei buruz, eta ikerketa eta garapeneko politikei buruz aurrekontuetan hobekuntzak ekarriko dituen akordio bat lortzeko atea irekita ikusi dugunean egin egin dugu eta hori da errealitatea eta beharrezko ikusten genuen kontekstualizazio hau ere kontatzea eta azpimarratzea Akordioaren edukiei dagokionez ez naiz gehiegi luzatuko, eh, atzotik zuen eskutan dagoelako, Baina, errepikatuko dut, garrantzitsua iruditzen zaidelako aurrekontuetan kontuetan e, onako hauek sartzea lortu dugula, egun da e, markatu, hogeita amar milioi osakidetzako lehen arretarako, egun da hogei milioi larri klimatikoari klimatikoari aurregiteko, lau gehiago ongizate energetikoa bermatzeko, egoera zaurgarrietan dauden personak energia gastuei aurre egin alizan diezaien, hogei milioi gizarte politikak indartzeko eta bi milioi gazteei emanzipatzen laguntzeko. Hori, neurri ekonomiko zehatzei dago kionez. baina akordio politikoak ere badaude, eta jaurlaritzak ikerketa eta garapenean egin duen inbertsioa euneko amabi igotzeko kompromisoa lortu dugu, eta ala, 2008 eta 2008 eta lau e, e, urtetan, akordio horren inpaktu ekonomikoa eunda berrogeita bederatzi koma bos milioikoa izango da guztira. Hau da, gure herriaren garapen industrial eta teknologikorako funtsezkoa den arl horretan gobernuak inoiz eginduen inbertsiorik handiena izango da eta hau eh, akordio politiko honi esker izango da. Ez da akordio politiko bakarra, jaurlaritzak enplegu eta elkarrizketa sozialeko esparru guztietan gutxieneko soldata propio baten beharra defendatu eta sustatuko du, iruditzen zaigu aure garrantzitsua dela, Euskal Autonomia Erkidegoko Batazbesteko errentarekin proportzionala izango dena, Eta etxe bizitza dagokionez, dago kionez, ba, loka iruen prezioak kontrolatzeko sistema bat martxan jarriko du gobernuak e, bueno, guk agian e, eh, honetan behin eta berriro aipatu izan dugun bezala gure erramintak azkarrago erabiltzearen aldeko autua egina izan dugu, horretan jarraituko dugu lanean, baina ondaino iritsi gara, eta iruditzen zaigu aurrera urrats bat badala ere akordioak jasotzen duen moduan. Hori lortutako idagokionez, beste atal batzuetan ez dugu akordiorik izan, gobernua ba, zentzu horretan erabatitxi egin delako, ez da? Zerga politiketan edo adinekoen egoitzetako politikak aldaketak planteatu ditugunean edo ikusentzuneko sektorea indartzeko akordioan, poli, eh, akordio politikoa eh, proposatu diogunean, esparru komunikatibo osoan euskera arautzea ekarriko luken neurria izanik, ezta? da? ez da posible izan, baina nik uste dut, bueno, ba, arte honetan izan ditugun elkarrizketak ere interesgarriak izan direla, ez eztabaidaren e, erdian jarri dugu herri honen fiskalitatea, e, e, ezin bestekoa da fiskalitatearen inguruan ausnarketa bat eta eztabaida bat egitea munduko herrialde guztietan egiten ari direla eta guk herri bezala ere egin beharko dugula eta bueno, eztabaida ekartzea garrantzitsua iruditzen zaigu, zaintzak eztabaidera ekartzea e, ir, e, iruditzen zaigun bezala. Azken batean eta bukatzeko gure abstenzioari esker aurrekontuetan hobekuntza batzuk sartzea lortu dugu. Hala egin ez bagenu hobekuntza hoiek elirateke aurrekontuetan egonko. Euskal Herritarrek edo Araba Bizkaia eta Gipuzkoan bizi diren Euskal Herritarrek dituzten premiei hobeto erantzutea lortu dugu eta lortu dugu Jaurlaritza honek bere jarrera onain arte mugitzen etzuena alde datera uztea eta Euskal Herria bildurekin akordioak lortzeko bidea irekitzea. egun on guztia iberriro ere, como bien sabéis, eh, ayer dimos a conocer que hemos alcanzado un acuerdo con el Gobierno del Partido Nacionalista Vasco, PSE, Iscarico Esquerra, para introducir mejoras en el presupuesto de 2022 a cambio de nuestra abstención. Unas mejoras que suman 253 millones de euros y que incidirán directamente en la ciudadanía vasca en ámbitos como la sanidad, la emergencia climática, la emancipación de la juventud, la I más D más I. En fin, una vez más. Eh, Creemos que Euskal Herria Bildu sigue dando buenas noticias y así creemos que lo ha percibido la sociedad vasca. Estamos contentas, estamos contentas, sobre todo por todas esas personas y colectivos que van a mejorar sus condiciones de vida y porque por fin hemos conseguido que este Gobierno se mueva y acepte reivindicaciones. De gran calado desde nuestro punto de vista. Evidentemente, estos no son los presupuestos de Euskal Arriabilu, lo dije también eh, el viernes pasado y lo hemos repetido eh, reiteradamente desde que se presentaron. Creemos que estos no son los presupuestos que necesita nuestro país para hacer frente a los grandes retos a los que se enfrenta. Pero somos muy conscientes de que hemos conseguido introducir mejoras en el proyecto y que esas mejoras dan una mejor respuesta a las necesidades que tienen los vascos y vascas de Araba, Vizcaya y Guipúzcoa. Antes de nada, creo que también es importante y conveniente contextualizar en su justa medida en base a qué criterios hemos decidido nuestra abstención. Escalaría Bildu. Trabaja sus acuerdos en base a los contenidos y priorizando sobre manera que esos acuerdos redunden en las condiciones de vida de la gente. Así lo hemos hecho en Afarroa, así lo hemos hecho en Madrid y también en este acuerdo con el Gobierno Vasco. Euskal Herria Bildu siempre está dispuesta a llegar a acuerdos si los acuerdos redundan en la calidad de vida de las personas. Lo he dicho antes, menos con las ultraderechas españolas. Y creo que lo hemos demostrado, además, aquí, durante todos estos últimos meses, trayendo proyectos, ofreciéndole al propio Lendacari proyectos eh, para dar eh, respuesta urgente a la pandemia, planes de desescalada. Y también lo hemos hecho eh, eh, en el caso de los fondos europeos. Eh, insistiremos en esto, claro está. De todas formas, el acuerdo que anunciamos ayer pues, eso, se circunscribe en, en, en este trabajo que venimos haciendo y, sobre todo, en que decimos lo que hacemos y hacemos lo que decimos. Pero también creo que es conveniente destacar que estos presupuestos ya estaban aprobados ya estaban aprobados gracias a la mayoría parlamentaria que ostentan el Partido Nacionalista Vasco y PSE Euskadi-Cozcarra. Lo que ha hecho Euskal Herria Bildu es introducir una serie de mejoras en ese presupuesto. Como os decía antes, estos no son nuestros presupuestos, no son los presupuestos que Euskal Herria Bildu elaboraría si estuviera en el Gobierno, pero el Gobierno en esta ocasión, a diferencia de otros años, sí abrió una puerta que permitía introducir una serie de mejoras y eso es lo que hemos hecho. Somos muy conscientes que no hemos conseguido los cambios estructurales que requieren estos presupuestos, pero a su vez también somos conscientes de que estos presupuestos son mejores que el proyecto que presentó el gobierno. La disyuntiva a la que nos enfrentábamos era la siguiente: o nos abstenemos y conseguimos introducir esa serie de mejoras que antes he relatado en estos presupuestos, o dejábamos sin esas mejoras a Osaquidezza, a sus usuarias, a sus trabajadores y trabajadores, a todas esas personas que tienen que hacer frente a la crisis energética, a quienes luchan a diario por el cambio climático y a las jóvenes, a los jóvenes que quieren emanciparse, etc. Y no lo hemos dudado: nuestra prioridad es el bienestar y la calidad de vida de la ciudadanía y en base a esto hemos tomado la decisión de abstenernos. Porque todos y todas eh, tenemos que tener claro, si Euskal Herria Bildu no toma esta, decis esta decisión, todas esas mejoras no estarían incluidas en el presupuesto. Como os explicaba, estamos contentas con el acuerdo alcanzado, pero también porque hemos conseguido mover. A, al gobierno y al Partido Nacionalista Vasco en particular, durante años han venido repitiendo una y otra vez que no era posible alcanzar acuerdos con Euskal Herria, Bildu, que había que desligar el acuerdo presupuestario de cualquier otro acuerdo político. Nosotros hemos insistido, nosotras hemos insistido mucho en la necesidad de esos acuerdos políticos y que en adelante también tendremos que alcanzar acuerdos políticos para hacer frente a los retos que tenemos ante nosotros. Y en esta ocasión, bueno, pues hemos conseguido mover al gobierno de aquellas premisas. Eh, en los previos de la negociación se venía repitiendo también este mantra, pero hemos podido comprobar que, que bueno que con nosotros se puede llegar a acuerdos. Eh, hemos demostrado que, que, que siempre ha sido así. Eh, hemos alcanzado acuerdos políticos sobre el salario mínimo, sobre los alquileres y sobre el I+. De Masí y e insisto cuando hemos visto la puerta abierta para alcanzar un acuerdo que introduzca mejoras en los presupuestos lo hemos hecho y esta es la realidad y creemos que es necesario comentarla y recalcarla también en cuanto a los contenidos del acuerdo, no me voy a extender porque eh, tenéis eh, el acuerdo en vuestras manos desde ayer. hemos conseguido introducir en los presupuestos 30 millones de euros para la atención primaria de Osakideza, 120 para hacer frente a la emergencia climática, 4 para ayudas a las personas que se encuentran en situación de vulnerabilidad para garantizar su bienestar energético, ahora que el precio de la luz está por las nubes, 20 millones para reforzar las políticas sociales, dos más destinados a ayudas para la de la juventud y en cuanto a las medidas eh, económicas concretas, eh, eh, perdón, en cuanto a los acuerdos eh, con, eh, políticos concretos, bueno, pues hemos alcanzado eh, el de I más de Masi, el del SMI, el de los alquileres y me voy a referir ahora al impacto económico que supone. El acuerdo político sobre el I, más de más I, para los presupuestos del 22, 23 y 24. Hemos logrado que el Gobierno se comprometa a subir un 12% la inversión en ese sector, que desde nuestro punto de vista es clave para el desarrollo industrial y tecnológico del país. El impacto total de ese acuerdo llegará a los 149 millones de euros entre 2023 y 2024. Y bueno, en definitiva, estamos hablando de que gracias a este acuerdo político concreto se va a producir el mayor aumento de inversión de I, D, I que jamás ha realizado el gobierno vasco, camino a ese 3% del PIB que sería, eh, el que, bueno, sería deseable alcanzar no es el único acuerdo político alcanzado ya que el gobierno se ha comprometido a defender y fomentar en todos los marcos de empleo y diálogo social un salario mínimo propio proporcional a la renta media de la comunidad autónoma vasca y en materia de vivienda pues hemos arrancado un compromiso para poner en marcha un sistema para controlar el precio del alquiler como bien sabéis, hemos insistido mucho eh, sobre ese tema. Eh, bueno, creemos que desde aquí podemos seguir trabajando en ese sentido, pero eh, el acuerdo alcanzado eh, abre una puerta a poder hacerlo. Eh, esto en cuanto a los acuerdos alcanzados, pero también ha habido apartados en los que no hemos podido llegar a acuerdos porque el Gobierno pues, eh, se ha cerrado en banda. Hemos planteado cambios en la política fiscal y en las políticas de residencias. Nosotros creemos que eh, bueno, eh, la fiscalidad es un tema central en este momento en todos los países del mundo y también aquí deberíamos de anticiparnos a, al futuro de esta cuestión y también es un tema central el cuidado de las personas, pero tanto en un caso como en, ot como en el otro no hemos podido alcanzar eh, ningún acuerdo porque el Gobierno no ha escuchado nuestras pretensiones. Lo hemos dicho antes, esta vez eh, hemos conseguido mover al Gobierno en algunas cuestiones y estamos convencidas de que lo vamos a hacer también en las materias que han quedado pendientes en esta negociación, porque desde luego nosotras seguiremos insistiendo, porque hay una realidad que es incuestionable y antes o después tendremos que hacer frente a estos debates con seriedad. Finalizo. En definitiva, y gracias a nuestra abstención, hemos conseguido introducir en los presupuestos unas mejoras que no serán así no estarían recogidas en los presupuestos. Con estas mejoras hemos conseguido que se dé una mejor respuesta a las necesidades que tienen los y las ciudadanas vascas de Araba, Vizcaya y Guipúzcoa Y hemos conseguido que este Gobierno abandone su posición inmovilista de hasta ahora y se abra a alcanzar acuerdos con Euskal Herria Vido. que